Kaixo, ze mouz, aspaldiko, ze mouz gabiltza? Gaur, ezagutzen duzuen ipuin batekin nator, ziur. Zazpi antxumeen ipuinarekin nator. Tareixa Alonso eta Teresa Limaren ipuinarekin, gaurkoan. Bai? Bazen behin, ahuntz ama bere zazpi antxumekin basoaren erdian bizi zen. Han inguruan bazebilen otso bat baita ere, eta amatxok beti esate zien: kontuz otsoarekin, eh? Neri kasu egin, eh? Baina egun batean, ahuntz amak esan zien bere zazpi antxumei: Aizue, nere umetxuak, enkargutxo batzuk egitera joan behar naiz herrira. Zuek etxean geratu zaitezte, baina entzun ondo, ez ireki atea inorri, esan zien ahuntz amak. Eta zazpi antxumeak buruarekin kasu egingo ziotela esan zioten. Baina han zebilen otsoak ikusi zuenean ahuntz ama bazijoala, pentsatu zuen. Ha, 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 ha. Joango naiz, orain da momentua, eta antxume denak ni neuk jango ditut. Ha, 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 ha. Au, au. Eta atea jo zuen. Pom, pom, pom! Antxumeak, zabal ezazue atea, zuen amatxo naiz, esan zuen otsoak. Eta antxumeak esan zioten, ez, ez, ez zara amatxo, gure amatxok ahotsa fin-fina dauka, eta zuk, lakar, lakarra, ospa hemendik! Otsoak haserre, ideia bat pentsatu beharra zeukala konturatu zen. Badakit! Arrautzak jango ditut! Eta arrautzak ahotsa leunduko didate. Ha, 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 esan zuen. Oilategian sartu eta arrautza guztiak jan zituen begiratu. Eta antxumen etxera bueltatu zen. Antxumeak, amatxo naiz, esan zuen oraingoan otsoak, baina ahotsa leunarekin. Ireki atea! Eta antxumeak esan zioten, ez dakit ba, ez dakit ba. Ahotsa leuna daukazu, bai, baina erakutsi bada espada zure hanka ate azpitik. Otsoak hanka sartu zuen. Eta antxumetxoak esan zioten, ez, ez, zu ez zara gure amatxo, gure amatxok hanka txuri-txuria dauka, eta zuk beltz beltza, otsoa zara, ospa hemendik! Otsoak haserre pentsatu zuen. Ha, ha, badakit zer egingo dudan oraingoan errotara joango naiz, errotan irina egiten da, eta irinetan hankak sartuko ditut eta txuritu egingo ditut. Ha, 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 pentsatu zuen otso maltzurrak. Oraingoan ahots leunarekin eta hanka txurituta bueltatu zen antxumen etxera. Pam, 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 atea jo zuen. Antxumeak, amatxo naiz, zabaldu atea, esan zuen ahotsa leunarekin. Ez dakigu ba, erakutsi zure hankatxua atearen azpitik, esan zuten ardiek, antxumeek, barkatu. Eta eskua sartu zuenean, txuri txuria daukazu, amatxo izango zara, pentsatu zuten. Eta antxumek atea zabaldu zioten. Otsoa sartu zen etxean, eta Aa, antxume jango ditut, esan zuen. Eta banaka, banaka antxume dena jaten hasi zen. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, esan zuen. Zazpigarrena. Txikiena erlojuan ezkutatu zen. Otsoak ez zuen ikusi. Ja, beterik zeukan tripa handi hori. Hau da, hau beteka, esan zuen. Orain, siestatxo bat egitera joango naiz. Ibaiaren ertzean dagoen itzaletara zuhaitz baten azpian lo goxoa egingo dut. Ha, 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 ha. Bapo geratu naiz. Eta lotara joan zen. Handik pixkatera amatxo etorri zenean, atea irekita ikusi zuen eta antxumeak falta. Asko beldurtu zen. Nire antxumeak, nire umeak non daude? Oihukatu zuen ahuntzamak. Eta orduan txikia azaldu zen erlojuaren barrutik. Eta den dena kontatu zion. Amatxo, otsoak engainatu gaitu, eta nire anai arreba jan ditu. Esan zion antxume txikienak. Amatxo asko haserretu zen. Eta guraizeak, orratza eta hari hartu, eta otsoaren bila abiatu ziren. Berehala aurkitu zuten, zurrunka handiak egiten ari baitzen. Lotan zegoela, tripa ireki zion amatxok guraizearekin, eta sei antxumeak atera zituen. Gero sei harri handi sartu zizkion tripan, eta berriz ere josi egin zion haria eta orratzarekin. Eta ezkutatu egin ziren, ea ze gertatzen zen ikustera. Otsoa esnatu zenean, hau da, hau egarria daukadana, esan zuen. Tripa potolo-potolo honetako mina daukat, ura edango dut. Eta ibaira hurbildu zenean, harriz betetako triparekin panba erori zan uretara, eta hondoratu egin zen. Otsoa hilda, ahuntz ama bere zazpi antxumekin etxera bueltatu zen, jauzika korrika abesten kantari. Han ez zen otso gehiagorik azaldu. Eta zazpi antxumeak eta ahuntz ama poz-pozik bizi izan ziren betirako. Eta hala bazan edo ez bazan, sar dadila kalabazan eta atera dadila Zumaiako plazan. Ondo, ondo pasa.